Udal gisa, plana bultzatzeko konpromisoa hartzen dugu, nola ez. Uste bai dugu adikzioen prebentzio zerbitzuak egiten duen lana hobetzen lagunduko digula. Izan ere, datozen urteetan udalerrian osasuna sustatzeko eta adikzioak prebenitzeko jarduerak bideratu eta antolatu egingo ditugu. Udalerri osasuntsuagoa eta herritarrak sentsibilizatuagoak izan daitezen adikzio jokabideek eragindako arriskuen aurrean. Adikzioen plana Getxoko udalak herritarren osasunarekin eta ongizatearekin duen konpromiso irmoa da. Orain arte egindako lana indartuko duen tresna da, eta adikzioen aurrean gizarte kontzienteagoa, informatuagoa eta babestuagoa izateko bidea markatzen du. Getxo, osasuntsuago eraikitzea zeregin kolektiboa delako, eta guztiok, erakundeak, gizarte eragileak, familiak eta gazteak, zeregin funtsezkoa dugu horretan.